Hiru ogasunen helburu nagusi bilakatu dira. Abokatuak, sendagileak eta etxegintzan aritzen diren igeltsero, elektrizista edota iturginak. Bezeroekin harreman zuzena duten langileak. Esto va a tener poca repercusión. Bizkaiko sendagilek berrikuntza gutxi ikusten dute plan honetan. Siendo objeto de comprobación, pues casi permanentemente. Baita abokatuek eta iturginek ere. Guri beti indosku honek izpezinuek eta, osea que... Ogasun sailaren zaintzapean egon direla eta daudela diote guztiek. Are gehiago, sendagileek diote planak ez duela eraginik edukiko. Que como colectivo tenemos una relación tributaria absolutamente normal y normalizada. Kalean ordea sentsazioa ez da berdina, etxegintzako gremioan bereziki. Igual te dice, mira, con IVA te sale 50 y sin IVA 40. Y dices, oye, pues 40, porque ya me parece caro 40 como para pagar 50. Bata eta besteari, beza ez ordaintzea eskatu edo eskaini diote. Cuando hice la obra de casa, lo que pude no pagué el IVA. Bizkaiko iturginen gerenteak onartzen du diru beltza mugitzen dela. Zeman jente dago biharra barik, zelan dauela merkatue, eta orduen azkanien jentie topabi dago zeo zer, gitxeo pagateko, ezta? Baina bere iritziz arauak betetzen dituztenei inspekzioa indartu beharrean, legez kanpo aritzen direnak bilatu beharko lituzke administrazioak. Iturginen erdiak bere esanetan.